eskertuko dugu bertsolaiak oro, eta bai, nunbait bai bertso idatzi txapelketan gogoroi horren lantzen laguntu gutienak, Jean-Louis Davan, Firmin Miura, Jean-Louis Laka eta Beñatzule. Eta ordin hauai hasiko dugu bertso saio, eta ordin galtatuko dugu hunate jinditian bertsolaiak eta bertsolai gaztetaik hasiko digia. Hiu bertsolai gazte izan emitia, lehen aldiko zaiko dienak, eben Johanne Sarraiet, nahi bai zuriante Johanne, Ibai Kapo, Guillen Egeroa, hiru gaztiak eta ondotik Michel Etxekopar gehitietan, Xan Alkat, Benat Etxerez, eta Joanes Etxeberria. Bon, horren ikusten duzi horren ginen dugu bertso saioa txipi bat lehenik gaztekin baizik, geho gehitik. Eta lehenik agur bat, jantxa den bezala, agur bat galtatuko deiegu horre. Horren mentuz eskeretik hasiko gia. Johanne Sarraietekin. Uai agurra emanen dugu, saioa beita hasteat, egin hun oer erraiten deiziet, xalahuntako jenteak, horretaik landa erranen duzie, gue bertsuak dienez ederak. Eta ordian joanen gia, jatea eta edateat, besta egiteko bai amini bat, junbeno lehen etxeat. Besta egiteko bai amini bat, junbeno lehen etxeat. Musikaen igunak aurten hogei urte, siruke baizut. Musikaen igunak hogei urte egiten, siruke baizutian hoik aurten ospatzen. Zunbaitentako hogei aida hyantzen, ni enetako hyrynda ez nizinkietaan. Hogei gajena musiken guna, aurten dugu urdinarbe, heben betia izan ta izan, nazioen musikain alde, eguna pasten jan eta edan, espeo ebiditzan gabe. Euskain ispitian, gainen begiatzen, die hemen denek fede. Euskain ispitian, begiatzen die, hemen denek beren fede. Hogei urtetan egon benizni, beti lotzen kantoiari. Hogei
beste hogei eta gero, beti bera txululari. Egun albanuntu usatu, lot nintzake odeiari, eta mendian errimaz jari, barintzani bertsulari. Gazte horiek entzunez, heldu zauzkigu lasterka, Beñat Michel ta Joanes zeirukote adreta. Nahiz ez nizan egun zerutik, jintzautzien profeta. Honenak hemen bildu gira eta hobeagorik ez seka. Urte batez musikain eguna, dugula bat zaharagua. Berriz ebentxe biltzekotan bai, gynialaten goguan. Ez deia hori nahi kuntia, egiazki ararua. Mil esker urdin arbe eta bai, mil esker zu biltxokua. Bigarren urtekoz dugu, guk bertso saio hau jada, goizian egin dutie, laupa bost barrikada. Ududiluke bena hau ez da etxit maskarada. Hale hitzak leku bat badu heben, Wai bertsoen tenoia da.